2023 geroztik, Israelek are gehiago gogortu du Palestinar herriaren aurkako suntsitze estrategia. Egoera dramatikoa da. Gure begien aurrean, Israelek benetako genozidioa nola egiten duen ikusten ari gara, Palestinak nekez eusten duen bitartean. Agertoki horren aurrean, gu ez gara geldirik egon, eta ez gara egongo ere. Urteetan zehar Bilboko konpartzek era askotara erakutsi diote elkartasuna Palestinar herriari. Joan den aste nagusian, adibidez, konpartzek gauero jaia zenbait minutuz gelditzea erabaki zuten, keinu sinbolo gisa. Horregatik, gaur hemen bildu garen konpartzek konpromesu berriak hartu nahi izan ditugu. Aste nagusi honetan gure txosnetatik aterako ditugu modu batean edo bestean, Israelek egindako giza eskubideen urraketa larrien konplize izan diren produktu guztiak. Ez dugu gure txosnetan Coca-Cola konpainiako freskagarririk salduko. Horrela, jai hauetan kontsumoan eragin nahi dugu, mundu osoan genozidio hau gelditzeko, eta bere errudunak salatzeko boikot kanpainarekin bat eginez. Hori dela eta, altzaporrue, bizizaleak, eguzkezaleak, haupitzu hau, kaskagorri, kranba, mekaguen, piztiak, txinbotarrak, txinparta, txoribarrote eta uribarri konpartzek agur esaten diegu genozidioari eusten diotenei, eta gure elkartasun osoa adieraziko diogu hurrengo aste nagusian Palestinar herriari. Ematen dugun lehen urrats hau, hasiera bat besterik ez izatea espero dugu. Azkenik, jai hauetaz kontzientziaz gozatzera animatzen zaituztegu. Gora elkartasuna, gora herriak, gora aste nagusia. Agur!